Asmatu zenbakiak. Fruta eta barazkien irudiak agertuko dira. Ta zuek asmatu behar zenbat dauden? Goazen ba! Zenbat udare daude? Lau udare. 1, 2, 3, 4. 4 udare. Zenbat artaburu daude? Zortzi artaburu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 da 8. 8 artaburu. Zenbat banana daude? Bi banana. 1, 2 banana. Zenbat marrubi daude? 5 marrubi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 marrubi. Zenbat porru daude? Bederatzi porru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bederatzi. Bederatzi porru. Zenbat kuia daude? Hiru kuia. 1, 2, 3. 3 kuia. Zenbat tomate daude? Sei tomate daude. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tomate. Zenbat tipula daude? Hamar tipula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bederatzi. 10. 10 tipula. Zenbat sagar daude? 1, sagar bat. 1, sagar bat. Zenbat azenario daude? 7 azenario.
Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, da zazpi. Zazpi eszenario. Beno ba, hauek izan dira zenbakiak, batetik 10era. Da hau, gure jolas txikia. Hurrengor arte. Agur.